Euskal dantza tradizionala arbasoengandik transmititzen joan den ohitura izan da urte askoan, plazako erromeriak ziren horren islada. Baina urteekin ohiturak aldatuz joan dira eta egun geroz eta jende gutxiago aritzen da plazetan. Hori ikusita, Bizkaiko Aiko dantzataldeak dantzari ibiltaria izeneko egitasmoa antolatu du. Dantza tradizionalak irakasteko eta bultzatzeko asmoz. Eta tailerrak ingo dugu Bizkaiko herri ezberdinetan, 13 herritan, herri bakoitzan ordubiko tailer bat sarreratsu bet. Eta horrek iraungo dorie apilan 30ren arte. Hasieratik igual argi genuke kontu basan hori, dantzaldi ikas batera eta musika talde bat izatetik aparte jotzeko eta irakatsi egin bar zala, ez? Gauza biak gustatuta burut, ez? Ba, burut helduek, ba eredu izan behar dugulako ez, umentzako ez. Helduek dantzan espadu egiten, arpelik gabiz umeari dantzan irakasten ez. Bai, guri dira ez da umeak ezin doriela jantzarik egin. Baizik eta sarritan umeen gauza bat bihurtzen dela, umei irakasteko eta heldua irakusteko ez dugule bardin irakasten, eta ona dela umeak heldu egiantzan ikustez, ez bere ez tekie eredu hori ez, modelo hori ez. Tailerretan parte hartzen dutenei dantzan ikasteko edo ta hobetzeko oinarrizko ezagutza eskainiko zaie. Ez da guk hau horren lain behar da eta ondo dago eta beste txarto dago hau zuzen aukerra ez. Guk gure proposamena jaurtitzen dugu lan, jentearen zat, eta gure da benak, ba, hartu dariela. Eta... Uste duguleko modu asko baliogarriek direla. Eta tailerra laboratorio bat direzta, bai ikasleentzako eta bai guretzako. Ibilbide bada eta uste dugu prozesua tendabea dela eta ez dela bat batean, guk metodo bat daukagu eta hau argitaratuko dugu, eta ez uste dugu ibilbide badala eta modu asko baliagarri direla. Eta hor, ba, bueno, hor ibiltzen gara, emon hartu. Ikasketa prozesua bera erakargarri egin nahi dugu, ludikotasun hori berreskuratu, noberan akatzak eta usukoanak azbar egin, Orduan ez da bakarrik ikastarua ondo dantzan ikasteko edo dantzo honik ikasteko edo besta, ez? Baizik eta... Aprobado, ez. Ez. Egotea eta egitea eta disfrutetea hor egon da, Hori, astero tarte txurete egitea, alegintzen gara ikastarua eta edo, astero edo, ba, dagoen maiz maiztasuna, ba, elkarrega zegoen da, barra batzu egiteko eta dantzan egiteko eta... Dantzatzeko eta dantzan ikasteko moduak aldatu direla uste dute Aiko taldekoek. Plazetako iturak alduta, bestelako ikasketa moduak planteatzen dituzte. 21. mendean, ez dugu plazan ikasten gehienetan. Igual bata batek, ba, ondino gure erromerien bat, edo ba, kalean egiten erromerietan ikasileik ez da, baina egia da beste modu bat ere ikasten dugu, eta horregaiti, ba, ikastaroen eta tailerren planteamentu hori, ez da Euskal Herrian lehengo biderrez tailerrak eta ikastaroa planteetan dira, bai ikusten dugu, ba, hori zingitikela bidea, ez, ba, plazakoa eta etxekoa galdu indalako. Ez esarriten, dantza askoin ez dauenak edo iturarik ez daukana lotzatu iten da plazan. Elitik eolan izin beharko, baina holan pasetan da askotan. Demoten dugu igual, tailerrera esatu zenean, ba, apurtxu bet urbiltzeko errezagoa dela, eta, ba, neu behi hongo naz, eta gero ba, errezagoa dela sartzea, ez da. Lotxak albo batera utzita, dantzaz gozatzeko eta ondo pasatzeko aukera paregabea eskaintzen dute antolatzaileek. Gehiago edo gutxiago, okerrago edo beto, baina guztiok omen dakigu dantzatzen. Gure egitea mamari etxakien buruti sartuko lotxe mongotxera, ze izatez plaza joaten ziren lagunek azegoteko eta nobio bat opetako. Baina egia da batzutan rol bat edo hartzen dugula, ez? Ai, ezken nik ez dakit dantzan, ez dakit guza baiti, ze benetan mundu guztiek baki dantzan, eta mundu guztiek gai da erritmora, musika entzunda, mugituko, txikitxe egiterik azten gara hori egiten. Baina rol hori hartu dugu askotan, eta ba hori ebe bai igual apurtzen laguntzeko, ez da? Ze behin mugitzen azten zarenean, basoaz, kantetan azten zarenean moduen orden izildu barik. Funtzioa da, xeata dantu dena, ez? Edo galdu dena, ez? Eta hori pasatzen da gauz askoaz, ez? Kantatzea, ematen dugu kantatzeko kantari izin behar dela edo dantzatzeko dantzari izin behar dela, ez? Eta hori da aldatu da, ez? Eta hori da pixkatu apurtu gureko gonkena edo gure proposamaz dago dantza eta kantua eta... Bai, naturalak dire. Naturalak dire eta gureak dire eta zakit, guk ondino gure etxean dantzan eta kantuan egiten dugu normal.
Zailerri biltariarekin batera, hilabetean behin, erromeriak egingo dira Durangoko Plateruena kafean zokian. Ikasitakoa praktikan jartzeko aukera ezin hobea. Dantzari biltarian parte hartzea doakoa da. Aiko taldearen webgunean izena ematea besterik ez da egin behar.